permititzen diana laburmetraiak askatasun osoa, nahi deban bezala lantzeko, esperimentatzeko forma aldetik, eta edukina ez egoteko gidoi baten menpe, inundik ere ez, gidoia sortzen da forma garatzen ari dena izen bitartean, formak du garrantzia eta forma pelikula bakoitzean eraldatu egingo da. Edukina egongo da formaren menpe. Hau da, ez nago ez produktora bat, naiz nire ekoiztetxea, ez nago ekoiztetxe baten menpe, bade diru laguntza batzuk, diru laguntzak egia eskatzen diate epemuga bat, inoiz ez den errespetatzen, beti ditut arazoak horrekin, baina, poliki-poliki, landuaz eta nola bat ere esperientzia dudalako pelikula bat eta bestea atea egiten ditu dela, eta nazio hartan dutela indarra, eta biltzen izela gero nazioarteko festivaletan saltzen eta konpetitzen dudala Frantziako edo Errumaniako edo Kroaziako edo Estatu Batuetako pelikula batekin, berdin munduko A mailako festivaletan, egiten ditut, sortzen ditut, ematen diate beta hori egiteko.